Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu zer diren hurbilketak eta kalkulatuko ditugu hurbilketa hoietan egiten diren erroreak. Hurbilketa bat zer da? Oso hurbila duen zenbaki hamartar zehatz bat kalkulatzea. Hau da, imaginatu daukagula balio hau, bai? Eta gu nahi dugu zenbaki honen oso balio hurbildu bat lortu, bai? Kalkuloak egiteko. Horretarako erabiltzen dira bi metodo. Alde batetik daukagu etendurak eta bestetik daukagu biribiltzea. Etendura zer da? Baldin badaukagu zenbaki bat, bai, neurketa bat egiten dugu, eta ateratzen zaigu 17,1256, bai? Baina, gu ez ditugu nahi hartu lau zifra dezimal, baizik eta nahi ditugu hartu adibidez, 3 zifra dezimal, bakarrik zenbaki horrena, bai? Eta esaten dugu, etendu behar dugula zenbaki hau, milarenetara, bai? Hau da, hurbildu behar dugu zenbaki hau milarenetara, erabiliz etendura. Etendura esan nahi du ezabatu behar ditugula zifra batzuk. Hau da, milarenetara esaten badegu, hurbildu nahi dugula zenbaki hau, etendura bidez, orduan, milarenetara esaten dugunez, milarenetara hartu behar dugu, milarenetara arte hartu behar dugu zenbaki hau. Bai? Beraz, ezabatuko genuke zifra hau. Hau delako 10-ena, 100-ena, eta hau da milarena. Bai? Orduan, beraz, zenbaki honen hurbilketa milarenetara etendura bidez izango litzateke 17,124 zenbakia. Bai? Hau da, zenbaki honen hurbilketa, kasu honetan etendura bidez milarenetara izango litzateke 17,124. Imaginatu zaten degula, etendu nahi degula zenbaki hau 100-netara. Egin behar deguna da hartu 10-ena eta 100-ena. Beraz, ezabatuko genituzke atzeko zenbakiak, bai? Hori izango litzateke 100-netara etentzea. Bai? Beste metodo bat hurbilketarekin izango litzateke biribiltzea. Biribiltzea zer da? Zuek supermerkatura joaten bazarete, edo zifrak daude 100-enak arte. Hau da, edo prezio bat gora egiten du 5 baino handiagoa bada, edo 5 bada, eta 5 baino txikiagoa bada, bera egiten du zifra horrek, bale? Orduan, hemen, biribiltzea zer da? Kasu horretan esaten badugu zenbaki hau biribildu behar dugula 100-netara, bai? Orduan, egiten da etenduran bezala, hau da, zein da 100-ena kasu horretan, hau da 10-ena, eta 100-ena da 2, bai? Orduan, erabaki behar dugu, hau ezabatuz, baldin bada 18,12 edo hurrengoa 18,13. Bietako bat izango da biribiltzearen emaitza. Zeinek erabakitzen du? Ezabatu duzuen lehenengo zifra hori, adibidez. Hemen ezabatuko dugu, 100-ena daude hemen, birarte, 6. Horrek zer esan nahi du, 5 baina handiago denez hau, orduan, hurbilago egongo da 13-tik 12-tik baino, bai? 5 baino edo handiagoa delako hurrengo zifra hau, bai? Horren izango etzeke 18,13. Kasu honetan 18,123 daukagu, ez? Eta esaten dugu biribildu behar degula 100-netara. Hau da, hurbildu behar dugu zenbaki hau 100-netara biribiltzearen bidez. Orduan, hemen
ezabatu beharko genuke, hirugarren zifra hau, bai, hau da, hamarrena, eunen hau da, orduan erabaki behar dugu. Edo da, 18,2 edo den 18,3. Kasu horretan, izango litzateke 18,2 hurbilketa hori. Zergatik? Ba, zifra hau, eunenaren ondoren dagoen lehenengo zifra, ezabatu dugun lehenengoa, 5 baino txikiagoa delako. Hau da, zenbaki hau hurbilago dago 18,2tik, 18,3tik baino. Bale? Egin dezakezute beste hurbilketa bat biribiltzaren bitartez. Imaginatu hau biribildu nahi degula hamarrenetara, bai? Orduan, hamarrena delako bat, hau, bai? Orduan, erabaki behar dugu, ezabatu behar dugu urrengo zifrak, eta erabaki behar dugu dela 18,1 edo 18,2, bai? Zeinek erabakitzen du izatea 18,1 biribiltzen dugu hamarrenetara, pues urrengo zifra, bai? Ezabatu dugun urrengo zifra hau. Zifra hau da 5 baino txikiagoa, orduan emaitza izango litzateke 18,1, bai? Eta hori, hurbilketa bera egiten badugu, kasu horretan egin dugun bezala, bai? 17,2 berrogeita 6 pasa gara 17,1 bilau, hau da txikiago batera, orduan esaten da gutxiagozko hurbilketa dela. Aldiz, igotzen badugu zenbakia, 18,126 pasa dugu 18,13, igo dugu zenbakia, orduan esaten zaio gehiagozko hurbilketa. Bai? Eta bukatzeko esango dugu zer diran erroreak hurbilketan, nola kalkulatzen diren, bai? Adibidez, errore absolutoa daukagu eta errore erlatiboa. Errore absolutoa da balio zehatza eta balio hurbilduaren arteko diferentzia, bai? Absolutoan hartuta. Kasu honetan, adibidez, zuek imaginatu neurtze benetan baliozetza dela 7 metro, bai? Neurketa batean, baina guk neurtzen dugu eta ateratzen dugu 6,8, da hurbiltzen dugu 6,8ra. Zein da errore absolutoa? Ba, 7 ken 6,8, bai? 0,2 eta honen absolutua da 0,2, bai? Absolutua da balio zehatza eta hurbilduaren arteko diferentzia hori, bai? Benetako zenbakia eta guk neurtzen dugunaren artekoa. Edo kasu honetan, adibidez, izango litzateke zenbaki zehatz hau eta guk hurbildu dugu zenbakiaren arteko kenketa, balio absolutoan. Hau, ken hau, absolutoan, hau, ken hau, absolutoan, hau, ken hau, absolutoan. Bale? Eta gero daukagu errore erlatiboa. Errore erlatiboa da kalkulatu dugun errore absolutoa eta balio zehatzaren arteko zatiketa balio absolutoan, bai? Hau da, eunekotan zer errore egin dugun, esan nahi du, bale? Kasu honetan, ikusten badezute hemen, bai, errore absolutoa da 0,2, baina benetan, zer errore egin dugu, ba, eunekotan, ikusten duzu 0,2 zati, 7 benetako zenbakiaren artean, bai? Atatzen da 0,028, bidere euneko 2,8ko errorea egin dugu, bale? Kasu honetan, bigarren adibide honetan, ikusten dezute, benetan neurtzen zula 7.000 metro, baina sateliteak neurtuta ateratzen da hau. Absolutoan izango litzateke aurreko adibidean bezala 0,2, bai? Baina errore relatiboak esango digu benetan ze errore egin dugun eunekotan. 0,2 zati 7.000, bai? Benetakoa, orduan ateratzen da 0,00002, bidere orduan da 0,002, euneko 0,02ko errorea egin dugu. Ikusten dezute errore absoluta berdina da, baina, klaro, hemen eginda errori gutxiago, hemen baino, bai? Ikusten dezute, zenbaki hauek oso handiak dira,
bai, eta errorea txikiagoa izango da, kasu horretan. Bale? Aplikatuko zenukete gauza bera hemen, Adibidez, nahi baduzute errore relatiboa kalkulatu kasu honetan, adibidez, zengo zenukete hau, zehatza eta rubilduaren arteko kendura, absolutuan, zati zenbaki hau. Bai? Kasu bestan, hau ken hau, absolutuan, zati zenbaki hau. Hemen ere, hau ken hau, absolutuan, zati hau. Bale? Hau da, hurbilketak eta erroreak hurbilketan ikusi duguna.